Bai, oso ezagun egin ziren pelikulekin baino bat ipat liburuekin, liburu mitiko badago, 1977an Manu Leginetxek eta Jesus Torbadok atera zutena, eta oso oso ezaguna izan da Espainia mailan, eta bueno, guk kazetariok, kazetari garen enean ebai, ba, jarraitu izan dugu, edo behintzat bueno, ezaguna egin da oso liburu referentzial bilakatuan, abe esatearen, bai memori historikoan inguruan, eta bai, oro harra baina uste, gizartean gai honetan interesadakan jendearekiko, bat ipat horregatik, 77ko liburu bat delako, kontuan hartu 77an ze gara izan, eta liburua nuzeta referentziale behiakatu dela, mitikoa nobet esatearen. Roda, ze akabau. Han fusilau a la arena. Al Enrique, al André, al Kijo. Bai, zalantzari gabe, bueno, gauzetako bat ziur izango zela bildurra, ez? Eriotzari bildurra edo torturei bildurrak eta bar, eta bueno, eraberean ebai familia ez ikustaren bildurra. Batez ere horregatikan, azkenean, bueno, asko anarkistak, sozialistak, alkati izan dakoak, batez ere ardura politikoa zeukaten gizonak, kasuntan gizonak izaten zutilako gara hortan ardura politiko handiena baino, eta izkutatzen ziren beldurraren gatik. Beldurra eta batez ere represioa eta tortura. Galdera ona da eta erantzun oso zaila. Nik uste dut alde batetik ausarta dela zure bizitza mantentzen dezulako, baina era berean ebai bizitza osoa manten dezakezula edo egon zaitezkelako han bertan, baina era alde beste aldetik ere beste batzuk igurzakete modu koldar bezala. Zergatik? Ba, azkenean ez zarako ausartu hanke egitera, ez zarako ausartu aurre egitera, ez zarako ausartu azkenean ies egitera eta askatasuna lortzera, ez da, batzuk egin zuten eta lortu zuten, egon ziren sasoi baten sartuta gorderik, eta gero aukera ikusi zutenean bizilagunei eskerrak edotiak, edo familiari eskerrakiak ies egin eta Frantziara egin zuten ies. Están diciendo que ha hecho cosas horrible. ¿Quién ha dicho eso? Todo el mundo. Bai, nire uste zalantzari gabe heroiak direla ezin dela uka, era berean biktimak ere bai, zergatik. Biktima asko eta asko heroiak bilakatu zilako, heroi anonimo. Hori gerra zibilean, 36ko gerran oso tipikoa da, oso ohikoa da, beste gerra batzuetan ere bai. Jende xea delako azkenean heroi bilakatzen den, hortaz niretzako heroia dira. Azkenean gure kaletan, gure herrietan, gure dendetan dagoen edon hor izan daitekelako azkenean heroi anonimo bat egiten dulako, ba, resistentziarekin eta duintasunarekin zerikusia dokan zerbait. Bai, ba, gure ideia funtsean izan da alde batetikan ekarpen bat egitea, alegia etzegolako Gipuzkoa mailan inolako zerrendarik Gipuzkoan borrokatu zuten gizon eta emakumezkoen, emakumeak ere egon zirelako zerrendarik, orduan hori ere berreskuratu nahi izan dugu, jaso nahi izan dugu eta digitalizatu. Zerrenda 12.000 borrokalari lortu ditugulako, izan da gure ekarpen historiko bat, nahi esatearen. Eta gero ez da alde batetik nahi genuen pixka bat, familietan gorderik geratu diren testigantzak, duintasuna eta resistentziaz beteriko testigantzak, biktimak ere izan zirenak, zalantzari gabe, eta heroiak ere parte handi batean, esan daiteke, ba, berreskuratzea, ezta, bai beraien objektua, bai beraien dokumentazioa, eta bai beraien historiak. Eta azken egin deguna izan da hori, dokumentuak eta historia biltzeaz gain, objektuak ere bai bildu, eta pixka bat gure ere akarri berreskuratu, ba, heroi hauek eta biktima hauek, ez, era berean.